Bueno, eta orain esan bezala, Arrasate BH-ko bi irakasle etorri dira, eta Amaia Agirrek Eibarko aholkulari, berritzeguneko aholkulariak egingo du aurkezpena, bai? Bueno, kaixo guztioi, bueno, urrengo praktika ona aurkezteko, aurkeztuko dizuegu, Kaixo guztioi, orain bai, ez? Bueno, esan bezala, bigarren praktika ona aurkeztu nahi dizuegu, eta, bueno, Eibarko berritzeguneko eskualdetik datorkigu, ez, praktika hori, eta, bueno, Deobagoienetik dator, eta, bueno, Arrasateko bigarren eskuntzako institutotik dator, eta beraie, bueno, bertaketik etorri diren ordezkariak ditugu hemen, Romana Artano, bueno, gizarte zientetako geografia eta historiako irakaslea, eta bere alboan Miren Olazabal marrazketako irakaslea, ez? Biak berrikuntza taldeko, ikastetxeko berrikuntza taldekoak dira, partaide dira. Bueno, bertatik, beraiek erakutsiko digutena gaur, da pues, irakurketa planaren oinarritutako aurkezpena, ez? Eta, bueno, beraiek asalduko dizkigute, zelan dinamika, lan estrategia, eta materialak erabili diren eta erabili dituzten eta ze garrantzia duten, ez? Eta bueno, baina nik aipatuko nukeena da beraien plan horretan izan duten asmo nagusia, ez? Izan dela mintegi guztitara zabaltzea eta bertan lantzea eta bueno, arlo guztitako irakasleak inplikatzea eta, bueno, gelan irakurketa jarduera lantzea, ba, era koordinatu batean eta estrategia bateratuak erabiliz, ez? Horretarako ikasturte honetan, plan horren diseinua egin dute, gauzatu egin dute eta aldi berean ebaluatu egin dute, ez? Eta, bueno, gero guzti honetarako niretzat edo nik ikusten dudana pixka bat aholkulari moduan berrikuntza talde hori giltzarri izan da, ez? Plan hori aurrera eramateko eta, bueno, esan beharra dago, aprobetxatu behar dugula, bi partaide hemen ditugula eta beraiek azalduko digutela ba, nola egin duten hori, ez? Eta aipatu, bueno, aipatu gabe ez nuke utzi nahi ikastetxeko zuzendaria den Maite Lasa gaur ezin izan duena etorri, baino proiektu honetan eta plan honetan benetako gidari eta nagusia izan dela eta koordinatzaile nagusia, ez? Besteri gabe, zizuet denbora kendu nahi, eta ongi etorri eta, bueno, hitza ematen dizuet, aurrera, Roman eta Miren. Eskerrik asko. Bueno, igual, bai, nik erronka hartuko dugu, ezta? Arloko irakasleen eskutan edo ardura da ere hizkuntza irakastea. Eta hemen gaude, bai, historiako irakaslea eta marrazketako irakaslea. Marrazketa hitzak baino irudia, baina bueno, ba, guk hartu dugu pixka bat plan honen ardura, eh? Bai, nik hasi baino lehen gustatuko litzaidake jakitea ja zein izan zen abia puntua, osea zergatik irakurketa hartu zenuten lan esparru moduan ikastetxe osoan. Motziak. Entzuten da mikrofonoa. Aitzea, ez? Ondo aitzea, ez? Aitzea, bai. Euska bat naturalago izateko eta, ez? Apurtxo bat. Leheno, hemen bilduta dagoen emakume bat ikusi dio poltsan. A well-read woman is a dangerous creature, olago zerbait. Irakurrita, irakurria den emakume bat arriskutsua da, eta pixkat hori da pixkat gure agia puntu. Azkenean nahi genuena zen, ba, bueno, ba, deno nahi duguna, ezta? Pertsona kompetentea, pertsona kritikoak eta bere gainak diren pertsonak eztea, ezta? Orduan, bueno, ni iritsi lehen egotik eren ikustu ja bazenetela honekin lanean, ez? Kontua da, foro formaletan, da, mintegi buru bileratan, ebaluazio bileratan, ebaluazio bileratan, batzorde askotarikoetan, eta foro informaletan ere, etengabe agertzen zela, ba, irakur gaitasunaren ba, gabezia bat, ez? Irakur gaitasunean bat zegoela handika bat, oztopo bat, ikasleak, ba, ikasleen anistasuna handia da, eta gure zentroan ere denetik dago, ez? Baina, oroa,
ba, behar baino zaitasun gehiago zituztela ikasmaila guztietan. Eta orduan, ba, bueno, DBH baten errekurtsoa erreza, azke LH-ko ez dagi lan egiten. Baina, gau, bigarren batxilergo batean, esaten genuen, bigarren batxilergo batean, ba, pixkat jarioz eta modu ba, ondo ulertuaz testu bati aurre egiteko ikaslea gai ez baldin bada, ba, guk ere ardura pixkat izango du, ezta, sei urte gurekin dagoetaz. Orduan, pixkat hortik eratorri zen, ba, diagnosi bat egitea eta horri erantzutea eta inarro zaldi bat, astindu bat ematea, ba, irakurriari, ez? Etengabe gure lan tokietan, foro desberdinetan kexa berbera, kexa berbera. Ezke ez dute irakurtzen, gainetik irakurtzen dute, ez dute ulertzen, ondorioz ez dakite idazten, ez dute ondo ikasten, eta kexaren horrena ondorioz, ba, guk esaten gineo bai, gure ikasleak sei urtez dauzkagu hemen bertan. Sei urtetan zerbait egin beharko dugu, eta aurre hartu ginen erronka hori. Eta joazan ikasturtean ja, ba, irakurketa plana ja gure urteko planean jarri zan, zerbait egin behar genuela, eta zerbait egin behar genuela, arlo ez linguistikoetan ere. Batez ere, arlo ez linguistikoetan, ba, hasi ginen ja, irakurtzen jartzen ikasleak. Bai? Gero ikasturte honetan, ba, elaniztasun eruntz deialdiko ba, eskatu ginuen, proiektuan sartu ginuen, UESiko Karmelerekin gaude aholkularitza jaso dugu, eta aholkularitza horretan ba, gaude alde batetik hizkuntza katedra bateratua hizkuntzetako ikasgaietan, eta besteo gaude irakurketa planarekin. Bigarren urtea da, eta bueno, eta hizkuntza proiektua ere ba, pixka gorpuzte. Baina horrek ulertzen dugu ikastetxe oso hartzen dela. Ikastetxe oso, osea, oso hartzen dela. Atzean badu antolakuntza eta horretarako, horretarako lan egitura, ikastetxeko lan egitura. Bai, eta igual hau interesgarria da. Hemen ondo legoke, ba, zuzendaritzako norbait egotia. Horraitik Amaiak aipatu du zuzendariaren ideia izan dela hau eta bera dela honen liderra, ez? Gure ikastetxeko egitura eta ikastetxe askotako egitura eta antolaketa, hau da, alde batetik dauzkagu, ba, irakasle taldeak gelaren ikuspegia dutenak, irakasle talde horren arduraduna tutorea da, orientatzailea dago hor, koordinatzailea dago, eta hemen dago ikastetxe osoa, ba, pixka bat dena koordinatzeko. Eta dekero daukagu beste egitura vertikala esaten duguna, nun ikasgaia da ikuspuntua edo jorratzen den gaia. Hemen lan taldeak mintegiak dira, eta mintegi horien buruak mintegi buruak dira. Bai? Eta mintegi buru horiek, ba, mintegi buruen batzordean biltzen dira, ba, ikastetxe osoaren ikuspegia eta modu hau koordinatu duan ba, lan egiteko. Bueno, ba, gure irakurketa plana eta gure berrikuntza taldea hemen kokatzen da. Guretzako mintegi buruen batzordea lan talde bat izan behar du. Eta ez informazioa jasotzeko, emateko eta transmititzeko. Lan leku bat izan behar da, eta hortik abiatu ginen. Lan lekua izanik, ba, gure batzorde horretan bi azpi batzorde sortu genituen. Alde batetik daukagu hori ja iaz, martxan jarri genuen. Azkar noia, baina, bueno, pixka bat, zue galdetu eta... Galdera oso zailak ezin nahi lipotimea. Hori da. Gure sofistikazioa... Zimera guadata. Ba, ba, gure da materiala. Bueno, orden, batzorde horretan daukagu, alde batetik, azpi batzorde bat, hizkuntzen batzordea dana. Eta hor, lantzen ari da, hizkuntzaren trataera bateratua. Hizkuntzen taldea. Eta gero hemen, sortu ginuen iaz kompetentzien taldea, horten berrikuntza taldea jarri diogu izen moduen, espektatibak pixka bat berrikuntzari begira ditugulako. Eta hemen gaude, zazpi mintegi buru arlo ez linguistikoenak darenak. Bale? Gaude, aurten gaude biogeo, fisika-kimika, informatika, historia, teknologia eta marrazketa. Eta subidan egiten dago euskarako mintegi burua, bietako partaidea dena. Bai? Orduen hemen sortu dugu irakurketa plana. Eta horri garrantzia handia ematen diogu. Arduradun moduen gaude Roman eta Nineu, historiakoa eta marrazketakoa, eta guk ona talde honetara proposamenak ekartzen ditugu, eta toki honetan, lantoki honetan, talde honetan, egokitzapenak egiten ditugu. Ona ekarri dugu handik eta mendik hartutako materiala, pixka bat busatu dugu hor, ze informazio asko dago eta material asko dago, eta hemen egokitzapenak egin ditugu. Gainera hemen oso zorrotz ibili da. Ez, hau,
egingarria izateko pixka bat bizuala izan behar dau, eta orduen hemen egon gara egokitzen eta gurera ekartzera. Gure plan propio bat sortu dugu, eta hor dago klabea ere. Klabe bat da, arlo ez linguistikook hartu dugula honen dinamika eta ardura, gu izan gara dinamizatzaileak, klabea hori da, eta bigarren klabea da, gurera ekarri dugula, ez dugu ezer asmatu, ez dugu ezer sortu, bueno, igual gauzoren bat bai, baina, bueno, ba, oso zoia da, oso xumea da, gurea da, benetakoa da. Baina, gurea, eta gurea sentitzen dugu. Ez gu biso bakarri, baizik eta talde honetan parte direnak ere. Eta guen, defendatzeko eta horrea ataratzeko, ba, oso gokia da. Bai, azkenean erronka zailenetakoa behintza zen, claro, ikastetxeak, ondi xamarra baldin badira, bizka trasatlantikoa dira, ez da, eta hor, ba, banda osea, aldatzea norabidea, ez da erreza izaten, orduan, eta are gehiago, behin-behinekotasuna, ba, bueno, lanplantilean erdi aldatzen badizute, orduan, eraginkorra izango bagine, ezinbestekoa zen implikazioa, eta horretarako, bat, zuzendaritzaren indarra, eta bi, mintegi buru bilera, ba, zazpi mintegi buru dutia, agintu dute du pixka mintegian, ez? Eta, orduan, ba, bueno, eta gero bestalde ezatea, i ari eiz ezaten ez diatela ongi irakurtzen, eta hori orokorra da, diagnosien bat gatoz, orduan, jode, zegin behar dugu, ezer ezin, eta jarraitu kesetzen, ez? Bueno, guazen zerbait egitera, baina, eraginkorra izan dadin, denok modu koordinatuan eta batera egin dezagun, ez? Eta ea zerrategatzen den. Beraz, plana hemen sortu ginuen, eta gero gure lan dinamika da, hemen sortutakoa kontrastatuta, egiten duk pixka bat kontrol zerrenda eta egokitu, eta gero ja eramaten dugu batzordera, lehenengo batzordera eraman, eta esan daitu. Asmo daukagu, eta hor beste bigarren galba bat egiten du filtro bat. Proposamena egin, egingarria dela pixka danon artien adostu, eta gero lan hori ja mintegia jartzen ditugu lanean. Eta mintegi buru horren ardura hartzen duelarik, bale? Mintegia lanean. Horretarako egin ditugu iaz eta horten, iaz bizaio eta horten bizaio. Formazio saioak egiten ditugu, eta egiten ditugu gu bisok, gu biok. Historiako irakasleak eta marrazketako irakasleak. Izabel Solea jartzen dugu hor, iru minutu, enpake pixkeaten batiko. Adituak hor daude, bideotan eta gu ez gara jarriko hor aditu moduen. Baina, bueno, dinamizatuko dugu, eta martxan jarriko dugu lana. Orduen, formazio saioak eman, eta ero, aztazkeneko prestakuntza orduak ere, lan hori aurrera ateratzeko eta lan horiek diseinatzeko, ematen zaizki ere mintegiei, ordu horiek. Bai, denbora eman. Importantia, denbora emata ere. Planifikatu, gidatu, oso gidatuta ematen dugu, oinale ebaluazioarekin ere, eta antzeko dinamika daukagu, formazioa egin, oso bideratuta ba, pixka bat lana emun, eta orduak eman mintegiei lan horiek aurrera garrantzen. Bale? Eta ero, ba, hemen mintegi buruen batzordean, ba, hemen egiten da, balorazioa, jarraipena, eta hori da pixka bat kontrasta egiteko leku bat. Bale, eta zeintzuk izan ziren lehenengo... Azko lusatu naiz. Ez, lasai. Bigarren urtean zaudete orain, ulertzen dut. Zeintzuk izan ziren lehenengo erabakiak? Osa, lehenengo... Bueno, adostu zen dituzten... Bai, bueno, lehenengo da, justifikazio pedagogiko bat, bueno, ba, pixka bat ba, ikasteko irakurri eta alegia ba, bueno, ba, irakur gaitasuna lotuta dago, ba, bueno, ba, garapen kognitiboarekin, eta bueno, ongi irakurtzen ez du bermatzen arrakasta akademikoa, baina bueno, ustardura dezentekoa ba, dago, gaizki irakurri eta porrot akademikoaren artean, eta alor akademikotik kanpo ere pertsona bate, ba, era askotako, testuei aurre egin behar diet, beren bizitzan, eta bueno, arrakasta izateko, ba, ongi irakurtza ezinbestekoa. Ez da hori abia puntua, premisa, da hori pixkat esplikatzen dugu, eta gero, ondorioztatzen dena da, ba, bueno, guk egin behar duguna da, aldatzeko daukagun egoera eta gabezia hori, ba, pixkat iraultzen saiatzeko, sistematikoki landu, aurrez planifikatutako, prozedura baten arabera planifikatutako jarduerak ikasmaila eta ikasgai guztietan, denok egin behar dugu. Hemen, a ber, muturreko maksimalismoa, irakasle, klaustro guztietan denek egiten ez baute frustratzen baldin mazara, bueno, ba, gaizkitza ditza baino bai, baina enburua zen denok egitea, eta da nioztet gure indarguniare hori izan dela, ez? Denok egitea, sistematikoki, hau da, intentzionalidade bateaz, intentzionalidadeaz da, Karmelek aipatu dau, modu sistematikoan, modu koordinatuan, modu danok batera eta koordinatuta, eta klabea, beste klabe bada, klasean bertan. Klasean, orduak eskaini,
ikasleak irakurtzen jartzeko eta irakurtzen duten hori eta ulermena lantzeko ere. Bi saio, hiru saio beharran da. Patxada hartu eta saio horiek gelan bertan erabili, bai? Jarduera horiek gelan lantzeko. Izan da. Eta Isabel Sole hartu zen iten iturri moduan, ez? Bai. Oinarri... Bai, bueno, ibili ginen leku askotan, materiala bilatzen, gero sortu zen irakurgunea. Orduen gaur egun materiala behar baduzue irakurgunean dauko zue dana. Eta ero beste leku bate, badakizue daukagula be bai, prestakuntza ekimen globala, eta hor daude formazio modulo batzuk. Orduen badago formazio modulo bat irakurketarekin lotuta dagoena, eta hor eskolatu genituen Isabel Soleren bideozatiak eta. Orduen ba hori, ba gure formazioetan be bai gauza batzu, ba gu adituak ez garenez, ba bideo horiek erabiltzen ditugu eta horrek. Orduen formazio modulo horiek oso ondo daude, ze saio saio be bai, ba proposatzen dute nola gidatu, saioa. Vale, hori galdetu behar nizun. Alderdi ezberdinak hartzen dituzu kontuan, ez? Jarduera proposatzerakoan. Bai, hori da, guk formazioan azaldu genien, ba, erabakitakoa zela, ba, ikasleak jarriko genituena klasean, dokumentuen aurrean jarriko genituela, dokumentuen lanketa bat egingo zela, eta, bueno, irakurri egingo zirela, eta gero ulermena bermatze ote zen ziurtatzeko, ba, galdetegi batzuk, osea, dokumentuak eta galdetegiak prestatu behar zituztela mintegietan, ezta? Orduan, bueno, ba, esan genien, ba, zer motatako dokumentuak ziren interesatzen zitezkigunak, ezta? Eta hainbat baldintza zeuden, ez? Batetik noiz lantzen ziren, nahiko... Nabarmenkeriak ez, baina, bueno, ba, bueno, ba, unitatearen zein puntutan zauden, hasieran izan beharko du, ba, interesa sortzen duena, edo testu empatikoak, edo pixalak itzikatuko dituenak ikaslean, ikasleak, eta izaera informatiboa izango du hasieran, barkatu tartean, eta bukaran berriz, ba, bueno, ikasitakoa egituratzeko, errotzeko, transferentzia posiblea izateko, bueno, ba, ze sekuentzia didaktikoaren ze unetan zauden, testuaren nolakotasuna moldatu egin behar da, ezta? Bueno, hau, ulartzen dute irakasleak, ezta? Hori izango litzateke, batetikan, ba, bueno, kontutan hartu noiz landu behar duzun, eta bestetikan, ba, zein dokumentu interesatzen zaizkigun, ezta? Eta hemen dekalogo moduko bat, ezaugarri multzo bat zerrendatu genuen, da esan genuen, bueno, hauetako denak lortzen badituzue, ba, Harvardera joango zate, baina gehienak behintzat, ez? Ezaugarri hauetatik gehienak izan ditzala aukeratzen dituzuen testuak, ez? Izan daitezela askotarikoak, formalki, albaldin bat testu liburutik kanpokoa, bizitza realitik hartuak, digitalak baita ere, dokumentu konposatuak izan daitezela, edo lehen ikusi ditugu beste batean, ba, igual, ba, bideo, gaur egun asko ematen da hori, ezta? Bideoa eta azpian testua, eta euren intereseko baldin badi dago beto, euren aurrezagutzekin lotura baldin badute, ba, zer esanik ez, bueno, pixkat, dekalogo bat, eurek, referentziatzat izan zetzaten, ba, bueno, azten zirenean, ba, testuen egokitasuna neurtzen, ba, jakiteko, ezta? Irakasleak egin dute banaka baino gehiago, ba, kolega, ez da, ba, DBH-irukoa, elkarrekin, hau ez delago lan erraza, eta denbora eskatzen duelako, eta ziurtasuna errazago lortzen delako, ba, bi iruren arteko ba, interlokuzioaz, ez da. Hori, bai, testu negokitasuna. Beraz, beste puntu bat kontuan hartu behar dena da, ba, esan duguna, gelan bertan landuko ditu jarduera hauek, irakurketa hauek, eta, ba, aipatzen dugu, zein izan behar da, irakaslearen egin beharra, eta ikaslearen egin beharra, bai? Irakaslea zer egin behar da, ba, irakurri aurretik helburua zehaztu. Helburua be, hemen askotan aipatu da, zuik aipatu duzue, hau zertarako egiten dugu, zein da helburua, hondekin kalifikazio bat egongo da, edo ez, edo landuko dugu gero beste hau egiteko. Oso importantia helburua. Aurrez agutzak piztea be bai. Eta irakurri bitartean, guk hemen, Karmelek aipatzen du modelajea, ez da? Ba, guk egiten dugu modelajea. Leku ematen diogu irakurketa jarduerari ahozkoa lantzeko ere, edo behintzat ahozkoak presentzia eukide esan ere. Karmelen lehen bileran ez dakitzen benau, Karmele? Horatzen da. Horatzen duzu, nire litzu nintzen zure esaldi batekin. Ahozkoa mimatu. Eta karo, ahozkoa mimatu eta gero ja ba, arato joateko ez da, elkarrekin zaraino iristeko, baina az gaitezken ahozkoa mimatzen. Eta ahoz gogalakoari bere leku ematen diogu. Orduen irakasleak zer egingo du, ba egingo duena izango da paragrafo bat hartu eta ahoz gora irakurri ikasleen aurrean. Paragrafo bat edo gehiago.
Eta ondoren, ba, ulermen tresnak erabili, ulertu dutela ba, bermatzeko eta hori hortan laguntzeko. Orden hau da, beste puntu bat kontutan hartu beharrekoa. Irakaslea jarri dira lanean, pixka bat, ba, kontutan pauta guzti hauek. Ba, ba, jarraibide berdinak ikasgai eta ikasmaila guztietan. Ba. Eta ikasleak zer egin behar du? Ba, ikasleak egin behar dauena, irakurri aurretik, ba, pixka bat, testuaren itxura ikusi, ze testu mota, ze irudiak ditu, ez dauka irudiak, nola ekin irakurketari. Irakurri bitartean, ba, ingo ditxu hainbat irakurketa. Eta ez du planatuko, eolako irakurketa panoramiko bat egingo testuaren gainean, baizik eta irakurketak egingo ditu. Lehenengo ingo du, azaleko irakurketa bat. Eta gero ia irakurketa arretatxua. Bai? Gelan proposatzen dugu oso prozedura zehatza, gero ia prozeduraren atala azalduko dizuegu eta guk oso gelan lantzen dugunean oso modu berezian lantzen dugu hau. Eta irakurri ondoren, ba, ulertzeko tresnak erabiliko ditu. Helburuaren arabera, azterketa bat prestatzea bada, ahozko bat aurkeztea bada, ba, gero berak erabakiko du zein dan bere ulertzeko tresna egokiena. Helburua da, debatzeko, ikasleak debatzeko etapa bukaerarako prozedura era autonomoan garatzeko gai izatea. Baina batxilergoa izten den ordurako, baina badauko, barneratuta, landuta eta autonomo da horretan. Bai? Pentsatu eta ikasteko kompetentzia, ez, hor dako hau ere. Oso lotuta dagoena guzti honekin. Bai, testu bati, ba, bueno, testu baten aurrean jarri eta erantzuteko gai izan dadin, ezta, azkenean. Eta aurreritziak ere desmuntatzen dira, ezta, testu guztiak berdina dira, edo ezagutza simplea da, ez, ba, testu batzu, ba, igual, hiru aldiz irakurri dira. Eta dokumentuak oso askotariko dira eta behatu behar zaie lanean hasi aurretik, ezta, bueno, hainbat, hainbat pausu. Urrengo atala, ahozgorakoaren ideia, ezta? Ba, lehen esan duzuna, ezta? Ba, bueno, irakurketa eredugarria egitea, ezta? Bueno, ba, inberda entxeatu, aurrez, eh? Hau ere, nabarmen kedia izan lehike, baina, claro, aurrez prestatutako jardura pedagogikoa, ba, bueno, gero hobeto ateratzen da, ez? Orduan, testua irakurri horrean dugu, paragrafoa irakurri horrean dugu, behintzat, ondi, hori, favorez, ongi irakurri, ez? Entxaiatuta eruen. Bai, ez? Eta kontutan hartzeko, ba, hori dauzkagu, aholkuak. Ez den atonu berdinean hitz egin denbora guztion ikasle lo hartzen dutelako, hortzentzat ez, baina garrasika ere ez, ongi irakurtzea ez eta azkar irakurtzea, eta ahoskatu behar da, eta pixkat eredu estandarra jarraitu ez, alegia, ba, ba, txistuka, bueno, ez dakit, ba, bueno, ba, bai, ondo ahoskatu, intonatu, puntuazio zeinuak, eta, ba, bueno, txistukaria bereizi, eta ez bada, ba, ez bada ez da, hori, ba, kontrakzioak egin, ba, irakurri testuan agertzen ez direnak, ahoskoan egin badirenak, eta, bueno, pixka bat, ba, hori zango, ba, hemen dauzkazu ez da. Jota. Gomendioak eta arau nagusiak. Orduan hori ere, ba, formazio zeiotan ere, ba, gora ez dugu irakasleei, ba, modelaje on bat egin behar dugula. Eta horretarako, ba, prestatu behar dugu, eta guk ere, ba, edo bat eman behar dugula ikasleei, gero beraiek ondo egin dezaten. Beraz, hau oso garrantzitsua. Antzestu egin behar dugu ikasleen aurrean. Eta abiadura egokia ere oso garrantzitsua da. Ze ikasleak irakurtzen jartzen ditugunean, gure esperientzia da, azkarregi irakurtzen dutela. Euron ustetan, ondo irakurtzea, azkar irakurtzea da, bai, ez? Bai. Hori gertatzen da, bai? Bai. Takarraran, ariniketan irakurtzen dute. Orduen, pixka bat, poliki, aurrean, jarrera hon bat, eta eredu hon bat, bai, oso garrantzitsua. Bai, eta gero ba ulermen, bueno, ikakai egiturak ba elkarrekintzarako edo beintzat hor aukerak hoiek emateko ba erabiltzen dugu. Ahozgora ikasleak jartzen ditugu bata bestiari ahozgora irakurtzen bikoteka, Gero prozeduran igual gehiago sartuko dugu. Orduan, A ikasleak B ikasleari paragrafo bat irakurtzen dio ahozgora, eta be ikasleak galdetzen dio zer irakurri dozu, eta egin behar du lagurpen bat. Helburua da, bai, irakurtzen duen hori ba, ulertzea. Zerbaitetan irakurtzen dute modu automatikoan, baina ez diote erreparatzen zeri, edukiari. Eta ero rolak aldatzen ditugu. Orduan, lehenengo irakasleak egin du modelajea,
edo oso ona eman die ikaslei, eta ere ikaslea jartzen ditu bat abestiari modu horretan irakurtzen eta laburpena egiten. Vale? Eta gero, pixka sortzen da ez gela, baina bueno. Euskaraz gari dira, baita ere, elkarri euskaraz entzuten bai, bai, bai. Dira. Irakasle milura da, baina buf, baina ez da gurrun ba, bueno, ba, bai, bai, baina nik ondokoari entzuten diot, orduen nahikoa da. Irakasleok bilura daukagu, gure sensazioa da, isiltasunean lanean dagoela, eta isiltasuna ez badau ez dagoela lan girorik, bueno, ba, ez. Hitz egiten jarriko ditugu, ikasle berritxoa nahi ditugu, hitz egiten jarriko ditugu, bata bestiari entzuten, ze askok eta askok, askoentzako arrotza da nik nire aldamenekoari euskara zentzutea. Irakaslari bai euskara zentzuten diot, eta nik irakaslari euskara zingo diot, baina bereien arteko batzuetan, ba bueno, has gaitezen behintzat entzuten. Pero nola laburpena egin behar duen, ba bueno, komunikazioa badago. Gero iritsiko gara elkarrekintzara, baina behintzat lehen paus hori emanda dago. Eta oskoa, eta entzun, eta komunikazioko lehen urratsak horren baten ditugu. Eta gero, atal honetan pixka bat, hori, modu kooperatiboan eta ikakai egiturak be, ba, erabil daitezkela. Gero, ulermen tresnak egiterakoan, ba, aldetegi bat bada, eroskema baldin bada, ba, egitura hauek egokian direla. Beste gabe, ba, bilau, horri birakarri harkatzak erdia guk askora biltzen dugu, ba, bilau. Lehenengo binaka eta ero bibikoteak, adostu erantzuna, eta ja, hitz egiten daudere. Irakurri duten horren inguruan, ba, hitz egiten jartzen ditugu. Hori da, eta galdetegiak, ez da, mega animo gutxi gatzea da, eh? Bueno, galdetegiak nire, bo, berdina, hasieran zer da egiten dena, bueno, etxean irakurri zazute, laugarren puntua, eta gero hiru lau eta bost erantzun, hor dut, hiru baldin bada, nola izena, ba, ez da, nola izena zuen, ba, Antilletan iritsi zen abiatzailea, Kristobal Kolon, beltzez dago, ez, pixka letra lodi, hori identifikatzen dute, ez da, hori izango litzateke, ulor, ez dago testua irakurri beharrik, izena topatzen duzu, bi izen badaude ja, euneko berroeta marra dugu, ez da, hori da, zaieztu nahi zena, ez, orduan, pixka jarri genuen baita ere, klaustroa, pixka, hausnartzen, ba, galderak proposatzen genituenean, zertan ari ginen, ez da, eta pixka, garapen kognitiboan, ba, eskilera balden agertu da Bloom taxonomia, ez? Hortik gara oso parekua da, hau, zer nolako galderak egingo ditugun. Testuan dauden erantzunak, ero testutik aratago joango gara, ba, berdina. Ez? Erantzun zerrendatu, informazioa bilatu, harremanatu, laburpena egin. Iruzkina egin, hausnartu, eta sortu, ez? Gogoratzetik sortzera dagoen mailakatze hortan, ba, bueno, denak ez ditezela literalak izan, ez? Ba, beraie gori nahi dute, eta agian irakasle batzuk ere bai, ez da? Erosua izan daitekelako. Eta beti bosgarna pentsatzeko aldi ma, eta etxerako bidaltzen dute, ez dute egiten. Hori, ezken, hori enuen ulertzen. Ez dutango hori. Ulermena lantzeko lehen tresna erabili genuena, iaz izan zen galdetegia. Galdetegia, galdetegiak egin. Galdera honak egitea zaila da, eta hau da tal zaiena, aldugi zaiena. Testu egokiak aurkitzea bere baduko zaitasuna, baina galdera ondak egitea oso zaila da. Orduen, pixkat honetan ere, formazioa gainera, formazio praktikoen ginuen, eta hortan jarri ginen. Egitura gramatikal oinarrizkoak ere eman genizkien, galdera mota bakoitza nola egituratu daiteken, da horrek zantzu bat ematen die, jarraibide bat ematen die osatzen joateko, eta, bueno, taldean, bueno, azkenean osatzen da. Orduen, ulermen literala hor dago, horrek errazak dira. Ulermen globala, bueno, ba, jarri testua izenburu barik emun, eta jarri jozu izenburua testuari, ero paragrafonen laburpena, ero, bueno, ja, ba, pixka bat, erantzuna erik emun bihako gultatxo bat, eh? Eta gero zure ezagutzekin, ba, kombinatzen duzunean testuko informazioa, bueno, konplexutasuna onditzen doa. Interpretatu eta berregin, hau gozi interesgarria, hausnarketarako bidea ematen dituzten testuak eta galderak egin dugu bai horretarako, ikuspegi kritikoa txertatu, zure bizipenak ere hor erabili. Galdera interesgarriak, zaiak egiteko, baina komenigarriak direnak. Eta baita ere formaren gainean hausnartzea, hor daude bebai ez, testu generoak, ez da berdina, elkarrizketa bat, artikulu bat, novela batetik eta atako testu bat, hor duen, bueno, hausnartzea, testu bat dutza bere zaugarria ditu eta bere helburuak izango ditu. Eta ez da berdina DBH bat, bigarren batxilergoa, hor duen proposatu genituen portzentai batzuk orientatiboak, osa, bueno, ez duzu DBH baten danak hausnarketakoak galdera sakona jarriko, ez? Baina, eta alderantziz ere, ez da, orduan, bueno, pixka bat, ba, bueno, ba, gida bezala, referentzia bezala izan zitzaten, ba, bueno, ba, DBH-en aurrera egin ala, da, batxilergoan zer esanik ez, ba, bueno,
kognitibo gehiago eskatu behar dugu ikaslei, azkenean autoprobetan hori eskatzen da, ez da, norbedek aduz pentsatzeko gaitasuna, ez da, iruzkintzea, ez, hori da, ez. Eta formari behiratzen badiogu ebai, bai izan daitezki ahozko erantzunak, ero ahozkoak ere, eh? Ahozkoari lekoa eman aldiogu ebai. Eta jarditzak ikaslek ere, galderak erantzuna beraien artean egiten. Eh? Dana idatziz eta esan bihar. Eta oso lotuta, ba, lehen esan duzuen guztiarekin. Eh? Galdera motak ere izan daitezke ba, itxiak, test baten forman, eta irekiak, bai? Eta galderen tipologian, ba, hau jarri nien pixka bate oso modu orientatiboan, baina argi dagoena da, ba, zenbat eta gorago joan, ba, ikuspegi kritikoa handitzen familia garela. Eh? Eta erantzun literalak eta ulermenarenak ba, indar gehiago jarri lehen zikloetan, lehen zikloan eta hirugarren mailan ero, eta beste horiek ba, joatea gitzen batxiera. Orden pixka bat gure formazioan eta gure dokumentoan, atal hauek markatzen ditugu, gero ja mintegietan, lanean jartzeko. Ta kontutan hartu beharreko ba, puntu guzti horre, ba, horre markatuta daudenez, ba, ba, pixka bai badaukie abia puntu bat. Bai? Ba, esan duzue, proposatzen, ikaslei proposatzen dizkie zuen testua direla askotaikoak, beraien interesen gertukoak, ba, zu alako biltegiren bateo? Bai, ah, bai, ez ditu ekarri ez, denbora laburra zen, eta baina igual izenburuarekin be bai, oki dezakegu ideia bat zen olako testuak ez, aurkitu ditugun. Biltegia daukagu, ze kurtso bukaeran, ba, balorazio bat egiten dugu, pixka bat hobekuntzak, ze moldatu, ze zailtasunak egon dien, hori pixka bat identifikatzeko, eta baita ere, jasotzen ditugu testu interesgarrienak, eta bildu egiten ditugu eta partekatu. Kurtso bukaeran ere egiten dugu praktika honen klaustro bat, eta bueno, ba, batzuk egiten ditugu, ba, jarduera batzuk ba, klaustro osoari erakusteko. Eta hori, bueno, ez dakizuek galderarik izango duzuen, nire irritu eza kriston lana eta kriston koordinazio egitura, eta ez da, badu galdera gehiago, zuek badaukazue? Zerbait galdetzeko edo kuriosu? Igual, momentu baten igual prozedura. Ah, bai, barkatu, bai. Bueno, uste dut plana bera paperean hor daukazuela. Ai, ez dugu banatu. Ez dugu banatu. Barkatu. Iru dira, ez? Bai, diurik. Igual hartu bat eta pasa, edo... Hartu bat eta pasa, meze, bai? Bai, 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 bai,